denbora asko esan didatela, hiztegi erotikoaren aurkezpen bat egin behar dela, eta ni asperturik nago, aspertu xamartuta nago, aspaldi hontan, dexente hitz egin baitut arazo honi buruz. Eta, bueno, maian berdekerian hastea eta berdekeriak esaten hastea baino, egokiago iruditu zaie nire nagusiei, enpresari, hor dagori, bersolari batzuen bidez agertzea hiztegi hau zer den. Agian, hiztegian ez dagoen gauza asko esango dituzte eta guk gure aldetik luma eta papera hartu eta datuak jasotzea besterik ez dugu egingo. Mikel Mendizabal, hau ere bersolaria da, honek jarriko dizkie gaiak eta ez dakit uste dut gai horren inguruan arituko direla kantatzen eta suerte pikin batekin hasi ere, zerbaitetan hasi igual egingo dira. Begiak beherne eduki eta aurrera, nire partetik zer esanik ez dago. Nire ezkerreko hau zagutzen dut eta kontuz, honekin. Bueno. Beraz, lau bersolariak hemen ditugu, liburu honen aurkezpena bersoen bidez egiteko, guztiz ezagunak izango dira, Ezkerretik hasita Xabier Amuriza, Imano Lazkano, Lazkao Txiki eta Jose Lizaso. Bueno, Ramon Etxezarretak esan du zerbait iola atrebituko direla, hauek hitzez asko esango dute, baina praktikan ez aldira atrebituko momentu honetan behintzat. Beraz, bersosaioari hasiera emateko eta ohiturari jarraituz agurbanarekin hasiko dira. Eta has beti Xabier Amuriza. Behar bada zutik kantatzea hobekio da, itxura hobea da, kantatzeko ere hobe eta zutik abestuko dugu. Hoxe behar diago, izegi gotiko da eseita kantatzen? Nik hartuko dentzago kirten da duzu. Ez dakit nola deitu gaituzten Durangoko azokara Gai xelebre bat badat artean Uztu behar da ganbara Akaso aldrebez jardun ezkedo Sortu liteke algara Baina zertxo bait leitu gabede Hemen zaiatuko gara Era hortako dotrina gabe Joaten ginean eskolara Txalo jotzea ez da delitxu. Bersolariak etorri gera Go itxaropen osoan Gure bihotza piztuko dala Euskal giro honen zuan Hau ikusita eraso gabe Gu ez gaude deskantzuan Bersorik ezin uka diteke Olako giro gozuan Jendez beteta da aretoa Danak argi bixi Era ontako giro ederrak Bersoak ditu merezi
bildu zeraten anai arreboi, ilun zehon bat lehenbizi, sartu duta gero beharko orain, erotismoa ikasi. Anai eta arrebak orain da aseran, agurrezkenka gatoz beitiko antzeran. Asoka bazegola gendu naditzera, saltzaile eta erosle bazegon aukera, argatik etorri naiz bisite egitera. Aurrera jarraituaz, berso saioari jarraipena emanaz, gai batzuek ipiniko dizkiegu ondorenean liburu honen inguruan, hau da, hiztegi erotikoaren inguruan. Eta horretarako bikote bat egingo dugu, Xabier Ramuriza eta Lazkao Txiki, lehenbizi. Eta ara hauek zer gai duten. Jo dezagun Xabier Ramuriza liburu honen egilea dela. Eta Lazkao Txiki 60 urteko neska zahar bat. Topatu dira kalean edo azoka honetan eta Xabier Ramurizak liburu honen egilea edo saltzaileak liburu hori erregalatu dio Lazkao Txikiri. Ia zer ateratzen duten edo zer elkarrizketa egiten duten. Ada laguna hemen naukazu, sari batez etorria, ilarteraino ez da agortzen, neska zarren jatorria. Liburu hori izango dezu, evangelio berria, gusto ederra emango dizu, belaun artean jarria. Hirurogei bat urte pasata, hile urdinduta nago. Hau gaztetan izan baldin banu, askoz asnuen nahiago. Jakin nahi nuke liburuoek, zertan ez zeuden lehenago, orain bat ere ikasi ezarren peligrorikan ez dago. Peligrorikan ez omen dala, joan alzaio hilea. Zuretzat ere oraindik libre, egon liteke bidea. Ni ere nola izana naizen apaiza edo prailea, liburua arzazulen bizi, gero liburu gilea.
alde batera, zure lan horrek ez du ederki ematen. Lehen pekatua zala gauz hori, jardun zinaten esaten. Ez daki batek apaizarroek, zenbait aldatzen dira den, lehen galerazten ibili ziran, ta orain liburuak saltzen. Liburu saltzen ari naizela eta kejaz dator neska. Horri aldetik horri aldera, hor badaukagu gaur festa. Mandamentuak leno baziren pulpitutikan gainezka, liburu handi hortan ordea zeigarrenekorik ez da. Garai haietan erotismoko libururik ez genduan. 11 aldiz lanbide hori izan genduen goguan. Baina pezoek beti ari ziran 6. mandamentuan. Orduan libre utzi bazen du, pozikan eingo gendua. Eta orain beste bikotea, Imanol Lazkano eta Jose Lizaso. Eta hauentzako gaia izango da, biak senarremazteak Izaki, Lazkano emaztea eta Jose Lizaso senarra. Senarra berandu xamar badijoakio, etxera, erdi barreaturik, eta emaztea hiztegi erotikoa irakurtzen harrapatu du ohean. Hasiko da senarra. Emaztea liburu hori irakurriz aurkitu duzu ohean, goizeko orduetan. Nere emazte oitu da hori, ez dezu aspaldikoa, harriturikan nabaitzen dizut, letura gau erdikoa. Nonbait badauka liburutxon bat, honek oso begikoa, seguru nago ez dala izango testamentu berrikoa. Nende senarra berandu dator, gaurre beitiko moduan, liburu zar bat eskuan dala, hemen oiean neguan, lehenen egizkin 11 gauza, ikasitut liburuan, honez aurrera esango dizut, zer egin behar dezuan. Orain arteko ohitura denak, hortan dituzu puskatu, aurrera pena beharrezko da,
ta okertzate zinjuskatu, baina gauzori ikusirikan, gauza batek naukezkatu, horletutako gauza guziak, ez zaizkidatzu eskatu. Senar maitea honez aurrera, esan da ende berdin da, lehenoen egizkin amaika gauza, ni gelditu naiz jakinda, eta olako senarrarekin, beti ez da atseginda, orain ezera libratu gozu, konejuana eginda. Beraz aurrera nik argiago, joan beharko detoera, ikusikan nere Andreak, harturik duen joera, ikusten danez horregongo da, numeruetan aukera, berri bat baldin ikasten badet, igual berotuko gera. Senar maitea esango dizut, orain egibidibila, ta honek jartzen duan azuri, iruitzen altzazu saian, orain bezala hiltzen bazera, nagi edo erdila, sinistu zazu bihar goizean, noa berriaren bila. Liburu eta historia hauetan, errezena da astea, amondurikan zegon amona, bihurtua zait gaztea, urtietara iritsi eta, hau da ondoren tristea, auzoko mutil zarren batekin, joan behar zaite emaztea. Orain artean sekreto asko, eduki ditut gordian, nere senarra argatik orain, dago bildurrez airian. Liburu honek garbi jartzen du, lehendabiziko horrian, zure moduko sangano batzuk, nola kapatu berdian. Hobetuago etzeiken egin, liburuan propaganda, atzo lodi hau berotu dala, deno gaude antzeman da, senarra berriz gaur etorri naiz, ia gehiegi eranda, gaurko bagatik lo egingo dugu, musu gozo bat eman da. Ia orain jarrianago, senarrakin zapustuta, izan ez ere zurruta beste, amezikonek ez duta. Nere ustetan beron egona, ia oraintzen ostuta, obezen duke sasira bota, italiarekin moztuta.
Ez aldu olakorik egingo, Bueno, eta liburuarekin jarraituaz, beste berso bana eskatuko genieke bersolariari, lauei. Eta hausi izango litzeke beren bersotako izbidea. Liburua eskuratu dezute, ez dezuten oski irakurri, baina gutxi gora bera badakizuten nundik dijoan liburu hori, eta nola egina dagoen. Eta galdera hausen da, liburu horrek zer esan nahi du zuentzat, edo liburu horren esanahia nola beteko zenduteke edo erabiliko zenduteke. Hitz batean esateko liburu horrek zer esan nahi du zuentzat, berso bana. Xabier Amuriza, Asbedi. Liburu horren esan haiori, ez dago jaunak zeruan, nik ondo dakit emakumiak dabiltzala apuruan. Kilotardi bat gutxinez bada gure gaurko liburuan, ladrilu hori ez dago gaizki senar santarren buruan. Liburu on bat guzti hori gaur, ta bihar zaigu komeni. Beti ikasitzearen alde, nolatan izan naizeni. Ezina ere gertaleioke, zenbait persona debili, baina liburu horrek garbi jartzen du, zerreta nola ibili. Etxe zarretak aspalditxotik, horretan egin zunamez. Horregatikan osatua du, liburu hau hainbat lanez. Baina niretzat hain ondo dago, gaur juskatutzen dedanez. Gauza bakoitzai zertan esezan, tokatzen zaion izenez. Mendizabal hau hemen jardun du iritsiaren galdian. Metodorik ganetzan izaten gaztea gina denian. Honez aurrera liburu handi bat, ni baden ere mendian. Erantzuera emango dizut, ikasitzen dedanian. Unezkero gehiena ikasia eukiko dute hauek. Horko martingala gehien zunak. Bueno, eta berso saioari aurrera jarraituaz, orain liburua pixkat alde batera utziko dugu. Beretaz nahiko esan behi dugu. Eta berriro parekatuaz, Lazkautxik eta Amurizari gaia jarriko diogu, eguneroko gaia. Gauza guzia gora eta gora, eta horien artean gasolina. Gasolina gora. Zer derizkezue? Gora ta gora doa, munduko bizitza, ta noraino joango dan,
kezkatan gabiltza, gasolina igoera, ez da izan murritza, gaitzerdi litzateke azkena baliza. Dana goraka doa, ezer ez da jetxi, ia ez dakit orain zer modutan bizi. Gauza guzia dago, karo ogalesti, ta danetan txarrena, lantokiak itxi. Lantokiak isteak ematen du mina, gaitzer digu ere hor erori bagina, petrolioa lurpean, goian gasolina, hau da orain arteko aldrebez handina. Asko galestitu da, iaztiko nera, kotxeak saldutzea, kasika nobeda, ia zaigu, botikan parera, datorren urterako hor galduko gera. Botika klase hori ez gendun gorroto, baina gehiagik eriz egin dugu topo. Erosi behar ditut beste 3 poto, petrolio putzuei sua emateko. Olaixen behar dugu, galdu edo ito, agintzen jarri arte, danak dira listo. Zer petrolio, dolar, eta hor zer kristo, nola portatzen zaigun gure Felipito. Eta beste bikotea, Lazkano eta Lizaso. Orain dela 3 urte eta erdi gutxi gora bera, Euskal Herria mingoztu zen berri triste batekin. Euskotar bat torturapean hil zela, arregi alegia. Eta ara, noiz lehengo egun batean jakin dugun, bere torturatzaileak absolbitu dituztela. Zer derizkozue? Oiek beti dakite, bai nola tapatu, Espainia katolikan hau ere tokatu. Gobernuak okerrago ez leike jokatu,
aingeroak hile eta kriminalak santo. Uste zibiliarren disimulaturik, borrero oie daude ongi ikusirik. Lehengo batian Madrilen ziran juskaturik, baina ez diote eman kastigu handirik. Haientzat zorionak guretzat samina, ondo ez leike hartu hain gaizki egina. Hau da aspaldin egindan golperik handina, oraindik bizirik dago Frankoren dotrina. Ez dut egiten planta besterikan, obegen dunez egin batek azorikan. Gauz bat esango dizuzutik jarririkan, hildagorik ez dagola hemen pisterikan. Felipitok ere badu bakina bat draga, atzetik jartzen dioten aidan hainbat traba. Ejerzitua oiuka eta berdin fraga, denan arte Euskadi nahi luteke traga. Felipito ikusten de joan dan aspaldian, larri zamar dabilela Fragaren mendian. Albaluke olitzake beitiko gordian, zerbaitegatik handabil bildurre zairian. Otsoan ametza beti bildotxa irentzi, oiekin ez daukate mila diferentzi. Ala ere ez dezagun kolpetik anetzi, ez gaituzte hilkota geureari eutzi. Horrokua dute Euskaldun bizitza, kontramintzatu zen da Fraga horren hitza. Albalu sartuko luke ezurreko gaitza, danak ezka juste hilko ailperri dabiltza. Bueno, esan digute denbora gutxi dagoela eta saioari ia amaiera harrapatuko diegu, baina aurretik jarri ninik beste bersoana besteko, egun hauetan bizi dugun pasakizun bat edo zerbait. Hau da, korrika. Euskal Herria korrika. Berso bana Xabier Amuriza hasita. Korrikari buruz. Kaleri kale, hainbeste jente, ez da batere tristea. Euskal Herriak nahi luke bede, hizkuntza zaharra piztea. Gutxienean lortu dezagun gure euskerari eustea. Hori salbatzen bada akaso, salbatuko da bea.
bestea. Oraingo korri aldi hau dugu, euskera indartzea gaitik. Euskeran alde izaten bada, ni pres egoten naiz beti. Baina pixka bat aspertu ba naiz, aitatu duen korritik. Lehenen nahikoa eginda nago, Guardia Zibilen aurretik. Korrika dugu haurtxo gazte bat, baina irten zaio bizarra. Ta berak izan behar du guretzat, giako gaitun izarra. Herriak horri uzkurreitea, gerta diteke hain txarra. Kilometroak gogorta asko, baita korritu beharra. Euskera ikasi gendun pixka bat gaztetan. Hau da iruripen bat lizason ustetan. Korrika ondo dago kamin bastarretan, baino gehiago saiatu norbere etxetan. Azken bezala, jarriko ditugu hiru bertsolari, Lazkao Txiki, Lazkarno eta Lizaso puntuetan. Eta hauen saio koskor ondorenean, Amurizak bukatuko du agur batekin. Beraz, saio koskor bat. Liburua Lazkao jarri digu pekatuan, ala ere hemen dago itxura santuan. Barkatzeko apaizare badegu onduan, zerbide hartu behar du ikasitaguan. Asko gustatu zaiola hau dago nabarmen, oi gustatzen ez zaionik ote dago hemen. Preban hasiko zagu bukatu baino lehen, ikasi premia dukta hasi ailen bailen. Lizasore ez da joaten gauz horren igasi, gauz bat ederragorik ez dut ikusi. Zartuta gauza politak nahi ditu ikasi, gaur nun bai sartu behar dut liburuta guzi. Zartzera jarri gera gure historian, ez algaituzte jarri nahiko komedian. Ikasitzeko ere gu geunden premian, Andriari jarri bello kamisa azpilan. Azkeneko adelantu latzak dira sortu, orain arte holakorik guk ez genuen gertu. Orain libre dugu
maite bildurtu. Engodik hankagoztu burua berotu. Lizasok liburu on bat badu ingurura. Orain egin nahi nuke gizonan itxura. Iguala hasiko zaigu sasoiko modura. Tripa handientzat ere jartzen du postura. Nahiago nuke baneukanik irakorria. Luzatu beharko begire ipurdila. Andre gaixuak badu istilu gorrilla. Ikasitzera nua lumero berrilla. Lizaso bazijoan iesi, nunbait premia handien dago nunbait. Bueno, eta esan bezala, Xabier Amurizak berso batekin amaituko du, hemengo berso saioa eta gure aldetik besterik ez. Liburu honen antolatzaileak beste zer esanik ez badute, hementxe amaituko dugu. Beraz, Xabier, agurra. Nola behar zaio eman, agurra sezio horri, beste kontu hortan ia, zebiltzan korri ta korri. Liburu hori gordeta hobe, hiru hauek bentan jarri, eta zertxo bait gehiago nahi dunak, neronen gana